Grabatzen ari garen unean gaueko 9 izateko 13 minutu falta diren honetan, Mallorcak eta Realak eSports Ligako 25. jardunaldian jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena aspaldiko partez txuri urdinentzat izan da 1-2 emaitzarekin eta honen bestez berriz ere garaipenera itzuli dira ligan. Gogoratuko baitugu lehengo hilean Zeltaren aurka irabazi zutenetik txuri urdinek ez zutela garaipenik eskuratu orain artean. Gogoratuko dugu, aurreko astean baita ere, Mallorcak 2-1 irabazi ziola Rayo Vallecano Rayo Vallecano Sonmosen. Realak berriz Osasunaren aurka galdu egin zuen eta txuri urdinentzat dinamika nahiko negatibo bat hasi zen ligan eta gaurkoan irabaztea ezinbestekoa zen. 11koak errepasatuko ditugu lehenik eta behin. Mallorcari dagokionez Javier Agirrek ATP-an Rajkovicen aldeko apustua egin du, 5 atzealdeko lerroa ezarri du Gio Gonzalezekin eskuinaldean, Jaume Kostarekin ezkerraldean eta erdiko atzelari moduan Balient, Raillo eta Nastasic zirela. Zelai erdian sekulako norgehiagoka jokatu duen Antonio Sánchez, Samu Costa eta Dani Rodríguez izan dira, eta goian golaren arduradun Larin eta Vedat Muriqi. Larin eta Vedat Muriqi aurrean ipintzea esan nahi zuen noski Mallorcaren jokoa oso zuzena izango zela, euren aurrelariak bilatzea izango zuela helburu, Muriqik edo Larinek baloiak jaitsi eta hortikan aurrera Antonio Sánchez eta Dani Rodríguezen abiadura hegaletatik baliatuz arriskua sortu nahi zuen Javier Agirreren taldeak. Imanol Alguazil berriz nahiko 11ko titularrarekin irten da. Alex Remiro izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroa Javi Galan ezkerregaletik, Amari Traore eskuinegaletik eta Zueldia eta Lenorman atzealdearen erdialdean, zelai erdian Zubimendi Euskarri moduan Merino eta Brais, eta goian Zakarian ezkerretik, Takeku eskuinetik eta golaren arduradun Umar Sadik, naiz eta Umar Sadikek golari dagokionez ez daraman boladarik onena. Imanol Alguazilek bere aldeko apustua egiten du, lehengoan Parisen Andres Silvak jokatu zuen, gaurkoan Mallorcan ordean Nigeriarra izan da, eta norgehiagoka ezin okerrago hasi da txuri urdinentzat izan ere. Mallorcak area zapaldu duen lehen momentuan, Antonio Sánchezek baloi bat hartu, etzaio Realeko inor gainera joan, Merinok pixka bat sartu du hanka, baina gutxi balio izan dio, izan ere Alex Remiroren atea gainditu du Antonio Sánchezek, eta norgehiagoka oso gaizki hasi da txuri urdinentzat. Gerora ordea erreakzionatu dute, baina ez erreakzio oso handia ez du izan Realak. Alde horretatik, bai egia da 4. minutua izan da apenas gertatu dela zerbait gol horretara arte, baina hortikan aurrera Mallorcak ere jarraitu du, egia da ez direla bigarren golaren bila itxuan joan, pixka bat Muriqi eta Larinekin lehen esan dugun bezala baloia babesten saiatu dira, Realeko atzelariei burua usteak sortu nahian, pixka bat sortu dizkiete, egia da hor Zueldiak eta Lenormanek batez ere norgehiagokaren hasieran Muriqi eta Larini borrokak irabazteko nahiko lan egin behar izan dutela, baina orokorrean esango nuke norgehiagoka ona jokatu dutela biek ala biek, bai Lenormanek eta bai Zueldiak, behar bada bigarren honek hobexeagoa jokatu duela esan daiteke, baina Larin eta Muriqi hor naiz eta arean ez diren zorionez eta Realaren onerako oso fin aritu edo oso protagonista aritu, arrisku handia sortu dute, eta sekulako norgehiagoka egin duen beste jokalaria ere Mallorcaren aldetik Antonio Sánchez izan da. Gola sartzeaz gain, Mallorcaren erasoetan eta batez ere gola sartu ostean kontraerasoetan, Realari lapurtzen zizkioten baloi horietan oso bizi atera da, eskuinalde horretatik min handia egin du, eta azpimarragarria Mallorcako arrobiko jokalariaren norgehiagoka. Realari dagokionez berriz, hor bere ohiko jokoa egiten hasi da,
Ez zitzaien inongo honek ezantzurik nabaritzen ez Merino, ez Zubimendi eta ez Braisi, baina bai pixka bat azken norgehiagoka hauetan ikusten ari garen distira falta hori, ez da noski demoraldi hasierako Merino, ez da demoraldi hasierako Brais, eta azken pase hori ematerako garaian edo arean sartu aurretik pase hori ematerako garaian oso jokalari garrantzitsuak dira, eta azken jardunaldi hauetan ez dute hainbesterainoko eraginik izan edo ez dute hainbesterainoko alderik markatu. Gaur ere kosta egin zaie, Mallorca oso kontzentratuta ikusi dugu atzealdean, baina egia da Realak zuloak ere topatzen zituela, eta hori baliatu nahi izan dute pixka bate Imanol Alguazienek. Eta 38. minutuan Zubeldia eta Sadiken artean Murikiri baloi bat lapurtu diote, Azkoitiarrak eraman du, honek Takekubo libre ikusi du, eta Takekubok zulo txikiena bilatu duenean area barruan Maixuki gainditu du Rajkovic, eta Realaren gol lehortea geratu du. Behartzuen Realak gol hori, erabat behartzuen, bestela oso dinamika txarrean sartuko litzake, eta Takekubok egin duen gola benetan ederra izan da. Zubeldiaren pasea ere oso ona eta konfiantza emango diena noski txuri urdinei. Horren ostean Mallorcarentzat kolpe gogor xamarra izan da, baina hala ere Son Moixen jokatzen dutenek jarraitu dute, dominatzen, hor egia da golera arte Reala nahiko trabatuta ibili dela, Mallorcan bai jokalariak eta bai zaleak epaileari presio handia sartzen aritu dira. Ez zait bat ere gustatu González Fuertesek nola eraman duen norgehiagoka, ez alde batera eta ez bestera, ez du norgehiagoka ona egin epaileak ere, eta Takekuboren gol horren aurretik esan dugu Mallorcako jokalariak epaileari protestan, presioan, eta azkenerako kaltetua atera dena lehen zati horren amaieran Mallorca bera izan da, izan ere Antonio Raiok lehenik eta behin Sadiki muturrekoa jodio, zaplastekoa hobeki esan da jodio 45. minutuan, eta gero txalo egin duenean epaileak bere erabakiari egin diola interpretatu du, eta ondorioz bigarren txartelaren ostean gorria atera dio Rai hori, eta Mallorcako jokalariak zelaia utzi behar izan du, eta 10 geratu da. Hemen zer esan daiteke ez jokaldi honen inguruan, ezer gutxi. Epaileak nahiko zori gaiztoko norgehiagoka izan duela esan daiteke, ez du, esan dugu bezala norgehiagoka ona egin, eta hor jada pixka bat norgehiagoka eskutikan joan azitzaion, eta ez dakigu Raiok bere taldea animatzeko egin duen ala epailearen erabakiari ironia zerantzuteko, baina kontu epaileak bigarren hau interpretatu du eta kalera bidali du Raio. Realari benetan bigarren zatiko testu ingurua oso ongi jarri zaio, baina era berean oso zail izan ere, Mallorcak are gehiago etengo zuen jokoa, lehen zatian jada nahikoa kostatzen ari zitzaien txuri urdinei zuloak bilatzea, eta bigarren zati hasieran ere kostatu zaie, izan ere Mallorca dominatzen hasi da, ez zuten ezer galtzekorik Javier Agirrerenek, bazekiten bigarren zatiko 45 minutuak defensan pasatzen bazituzten Realak segituan egingo ziela bigarren gola, horregatik erasora jotzea erabaki dute, Antonio Sánchez eta Dani Rodríguezen abiadura eta Larinen eta Murikiren potentzial lehen zatian bezalaxe baliatuz, baina egia da atzealdean ere jokalari gehiago sartzea eskatzen ziela Realak erasotzen zuenean. Eta hasiera horrela izan bada ere, gero aldaketek eduki dute eragina, lehenik eta behin Antonio Sánchez kendu du Manu Morlan esartzeko, aldaketa logikoa izan da hau Mallorcari lehen zatian erabat norgehiagoka aldrebestu egin zaiolako. Antonio Sánchez sekulako norgehiagoka egiten ari zen, baina ez da hain jokalari defentsiboa, eta horregatik Manu Morlanesek bai ematen dizu erasorako behar duzun hori, eta batez ere defentsarako. Villarrealen gogoratuko baitugu, atzek eskuinegalean jokatzen zuela jokalari honek. Gero, Larinen ordez Abdon Prats atera da, Larinek gaurkoan esango nuke Murikik baino
arrisku gehiago sortu duela, area barruan Realarentzat partida hasieran batez ere buruko min eta burua uste asko sortu dizkion jokalaria izan da, baina Javier Agirrek Abdon Prats sartzea erabaki du eta Murikik eta biek gidatu dute Mallorcaren aurrealde hori bigarren zati horretan. Abdon Prats larinen oso antzeko ezaugarriak dituen jokalaria, indarsua, baloia eisten dituena, borroka asko irabazten dituena. Eta Realak ere aldaketa hirukoitza egin du. Igor Zubeldia kendu du, Jon Patxeko sartzeko, Igor Zubeldia gogoratuko du lehengoan Parisen norgehiagoka guztia jokatu zuela, dena jokatzen ari da Azkoitiarra, gaurkoan ordea txartel horia ikusi duenean Imanol Alguazilek aldatzeko erabakia hartu du, eta Jon Patxeko sartu da, eta Jon Patxeko gainera gerora protagonista izango da. Ander Barrenetxea ere atera da, Zakarianen ordez, eta Andre Silva, Umar Sadiken ordez. Zakariane ikusten da, saiatzen den jokalaria dela, gaurkoan gainera defentsan ere asko lagundu du, Realak une zaiak izan dituenean saiatu da, hortikan ateratzen, gustatu zai Zakarianen norgehiagoka, eta Umar Sadik, hortxe golaren lehorte horrekin jarraitzen du, gaurkoan ere aurkera garbirik ez du eduki, eta protagonismo handirik ere ez. Eta hemen aldatu da, norgehiagoka zalantzari gabe, Ander Barrenetxea atera da, Ander Barrenetxeak eta Atake Kubok deabrukeriak egin ohi dituzte bi egal horietatik, batez ere Ander Barrenetxea hankak fresko zituela irten da, eta kontutan hartuta Mallorca 10ekin jokatzen ari zela esperotakoa zen, zuloak izango zituela Donostiarrak, eta alaxe izan ditu bere barrutik, kanpotik hobeto esan da, barrurako jokaldi horiek egiterakoan nabaritu zaio Donostiarrari zenolako jokalaria den, ze klase duen, eta diferentziak nola markatu ditzakeen. Parisen titular izan zen, Gaur Imanolek Zaharianen aldeko apustua egin du, baina Ander Barrenetxea irten denean Realak beste bizitasun bat erakutsi du, eta hor hasi da jada Mallorca iaia bere arean zegoen une oro, Reala Mallorcaren zelaian, eta hemen aldatu da partidaren afera. Brais Mendez ere dena jokatzen ari den beste jokalari bat, gaurkoan ezer gutxi eman duena, eta bere ordez Beñat Urrientes atera da, Beñat Urrientes behar bada gaurkoan ez du beste norgehiagoka batzuetan eduki ohi duen protagonismoa eduki, baina hala ere ongi jokatu du, eta azkeni Mallorcak 80. minutuan Jaume Costa eta Dani Rodríguez kendu, eta Lato eta Sergi Darder sartu ditu. Jaume Costa beti bezala erasokor, behar bada ez dizki atera Muriki eta Larini eskatzen zitzaizkien erdirak eta horiek, baina ez du norgehiagoka txarra egin, eta Dani Rodríguez saiatu bada ere gaurkoan ez du lortu, ez golik eta ez paserik ematea. Hortikan aurrera Reala zen nagusi, bigarren gola usaintzen zen, baina Realak daraman goleko lehortearen gatik, posible zateken ez iristea, kontua kontu, gutxien espero zenean, 82. minutuan hain zuzen ere, Jon Patxekok sekulako baloia sartu dio Mikel Merinori buruz errematatzeko, eta Mikel Merinok bigarrena egin du, eta honen bestez Realari hainbeste desio zuen garaipen hori eman. Hortxe amaitu da norgehiagoka, esan dugu polemika askorekin, ez penaltiak edo faltak izan direlako, baizik eta lehen zatian Mallorca oso une garrantzitsu batean 10ekin utzi duelako González Fuertes epaiak, ikusiko dugu aktan zer ipintzen duen, eta Realak hori etekina ateratzen jakin du azkenerako, eta 3 puntu oso garrantzitsu eskuratu dituzte txuri urdinek. Honen bestez, Reala orain 6. postuan geratuko litzateke Betisek orain Alavesen aurka jokatu behar duela kontuan hartuta, aldiz, Mallorca 16. postuan da, jaitsieratik 6 puntura 23 punturekin. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.